Oso ondo daki Eusko Alderdi Jeltzalea ez dagoela inongo eskumen arazorik gai honetan. Hori ez da benetako arazoa. Eurentzako benetako arazoa da, eztabaida honek agerian uzten dauela zein izan da PNVk gai honetan erabili duen politika. Kontratazio publiko arloan erabili duen politika. Ahalik eta etekin ekonomiko gehien enpresentzako eta langileen eskubideak murriztuz. Hori da, eta hori bakarrik guretzako Eusko Alderdi Jeltzalearen benetako arrazoia gai honetan. Benetako arrazoia elak aurkeztutako herri ekimen legegilearen eztabaida atzeratzeko kasu honetan batzorde arbitralaren aurrean eramanez. Eta nahi dute hau egin, nahi dute atzeratzea eztabaida hau hurrengo hauteskunde municipalak pasa arte.